Ametzean, portura joaten nintzen oi bezala bere bila. Toki argia iristen zen bakoitzean egiten genuen eran. Baina kaitik nindoala, txaluparen bila, barrutik gauza batek esaten zidan portu hori ezela egunerokoa. Bazuen zerbait arraroa, ametsetakoa baitzen. Halako batean aurkitu egin nuen aita. Toki argiaren ondoan zegoen urduri. Ikusi ninduenean lasaitu egin zen. Ondo alzaudete denok, galdetu zidan arduratuta. Kezkatuta zegoela zirudien, guk bakarrik utzi gentuelako. Bai, ondo gaude, erantzun nionik. Arna sartu zuen. Gero, besarkatu egin ginen eta ontzira igo zen. Besarkada luze-luzea izan zen. Hortxe bukatu zen ametza. Geroztik ez zait berriz agertu ametzetan. Besarkada hura, bizian eman ez genuena izan zen gure agurra.